dezagun azken froga eskaldun trofea eta hemen daukagu Asier Pikaza Euskadi taldeko txirrindularia irabazle finalean, zorionak. Gaur planteatu duzu zerbait berezia konserbatzeko maiota edo laguntzera, nola ikusi duzu gaurko bero eguna? Lehenik eta behin eskerrik asko, eta, bueno, ez ni buruan konfiantzia nukan, banekin indartzu nagoela, eta aurten ez dut planteatu gauzak generala irabazteko ez, nire planteamendua izan da lasterketa jutea. Lehenengo hasieran ideia zen Euskaldun txapelketa disputatzea, baina gero eta karrera pasata, ikusi naiz lehenengo postuetan, eta hola junda. Planteamendu maiotekin diferentea da, ez da irabaztea agatik, konserbatzea eta laguntza ematea taldeari, ez da? Bai, eta gainera maiotekin pixkat saia da korritzea ez, ezkenean mundu guztia dau zuri begira, eta batzutan pixkat inkomodoa da ez holan korritzea, eta orduan bai, planteamendua da pixkat gehiago gordetzea, balak hobeto gestionatzea, eta batzutan esakitzen du indartsuena izatea aurrera juteko ez. Tornea luzea baldin bada, suposatzen da, joia auketu zu, baina denboralia luzea da. Bai, denboralia luzea da, hain uda daukau. Ni normalean udan hobeto moldatzen naiz, hasi que ikusiko dugu. Zorionak eta eskerrik asko, Asier. Bai, zuri, mis.